Zeuen artean beti euskera zingo zen duen? Bai, horixe, bai, geure hartzen bai. Ez da, inglesik ikastu baina handik ulte ginen hori, bostetan amaitze gendu nine zerbezi jaten egute ginen hotelera, han hotela esatezako bat tabernara. Da han geure hartzien euskera hanbe, baina inglesak egin biharzetezan ingles, da ikesin nuan horixe kanpoko ingles hori. Bai, kalekoa? Bai, kalekue, horixe, zerbezi izkatzen edo, biherra edo hau edo hori edo zemate tonla da baitugun edo geure asuntuko bezera. Ostan dina eskolara urte batin junitzen, da bertoko eskoli basko ez da hangue gaitzak ostatezaten ikesten da Andri bai urte bizen juntzan da gehitzua ikesi ban da, lehiditen ikesi ban da, berbetan bebait, polutxo. Baina bertan neukaldez, koineti eta koinetu ezetako biendu nini interpreteiteko guk eskenken pegarik. Eta hemen ardi ikaz baino hangeia irabazten zen du? Bai, hemengo lagu bai. Bai, Bai. Etxigora bera, orduen han zer eguan, dolarra Orduan, lehenengo jungitzen nien libra esterlini. Eta gero handik urte bide, gukundu urte bide, urte ban libre, dolar australianue. Da orduan librak amatxu ziren, da dolarrak, baina dolarra, nien asakortan oine, zemat irubazte gendun be, baina hemengo lau baino gehiago bai. Hemen irubazte zan baina lau bider gehiago bai. Pesetatan ez da gizu zen bat? Ez, nasakortan, ez.